zitekeen Izerdi Arrastori lehortzen saiatu dira. Bestela ere, azte distira daukan lurrak, Ispilua dirudi. Eta bederatziko abenduaren 8 Donostiako Atano 3. Lepo beteta, mukuru betea. Eta zuentzat partida ikusteaz gain, gure lehiaketan parte hartzeko aukera ere bai. Deitu edo bidali mezua, 1000 euro ditugu eta zuen artean zozkatzeko. Atera du Juanek, sake gaiztoa eta tanto. Ezker Orman sartzera zi Juan. Itxaron izan balu. Bebetik, erantzun beharko zioken. Aurre hartzea erabaki du azkaindarrak, baina jaso badu ere. Zabalera alde egin dio. Irujok sakez egin duen 3. Ligaxkan elkarren aurka jokatu zutenean, bat besterik ez zion sartu. Hau gurutzatuakoa luzegi ale. Juanen bigarrena da. Jaso Sebastianek. Bolea. Pelota ona galduik. Orain Juanek egin aldu irriz. Hanka galdain diola. Halako zerbait adierazi nahi izan du. Patxi dugi ikustagun Juanen bolea, hor ezkerrez botea egiterako erantzun dio Sebastianek, etzen tanto izatekoa noski. 8 eta 12. Irekiz erantzun dio Juanek. Erdian utzi du hor, Ormabikoa Gonzalezek eta tanto. 9 eta 12. Eta baina iritsi ala manteik, ondo iritsi ala. Hemen gugaren lekute ez da gain ondo ikusten baino. Abiatu azkarren baita. Gonzalezek hor postura horretan arrisku ikaragarria dauka. Txokoan luze, zabalean luze, Ormabikoa zer nahi egin dezakeelako. Hau izan da, jo duen lehenbiziko Ormabiko garbia. Lehen ezker Orma joaraziz eta pilotakaren bat jo du, baina Ormabiko garbia lehenbiziko hause izan du. Eramateko muno iritsi ala iritsuzatak. Eta ala iritsi da, bai. Azken pauso horretan. Ez behar bezala koordinatu mugimendua, baina ongi iritsi da, bai, oso ongi. Aprobetxatzeko moduan Gonzalezen sakea. Aiztoa. Eta Irujoren errestoa 0-etara 10 eta 12 eta hemen bete-beteko partida dute Irujok eta Gonzalezek. Hasieran ies egin dio favoritoak Lapurtarrari 6 eta huts, 9 eta 1, 10 eta 2 alde ikaragarriak. Baina pixkanaka aldea jaten hasi da. Sebastian bitik 7 joan da, 7 eta 10, gero 12 eta 7, orain 10 eta 12. Pilota buskatu da, Xavier. Gonzalezena? Bai, Gonzalezena eta epaileak adierazi dio Sebastiani pilota apurtu egin dela ez zuen ulertzen eta erakutsi egin behar izan dio eta Zaskalarekin larruari joskura aldetik pixkat tira eta horregaitik hariko da orain pilota berria aukeratu nahian. Bueno, orain digiru baditu eta Irujoren biak ere gustukoak baldin bazituen, okerra ez da inbesterainokoa izango. Eta hortik, partidu behia oso zain jarri zailo, Sebastian ez, 8 eta bagaltzekun da. 9 eta 1 eta 10 eta 2.
Bederatzi eta bi. Bederatzi eta bate, bai. Eta 10 eta 2. Bai, 10 eta 2. Eta hor gia partidu sartu, eta gainea iruko erreztasunek ematen da izaiok. Patxi Eugi ere berotu da, jertxeak kendu du. Itxuraz lasaiago dago. Ramuntxo, Mujika, Sebastianen botileroa. Badoa Sebastian. Jaso, luze jarriz. Olea, arroa eta luzea. Boste terditik Irujo, ezkerka da bikaina. Juan, Ormadiak. Barruan, oso ongi Sebastian, erki bildu du. Denbo amanez gainea. Erki bildu du, arro. Eta orain berak Ormabikoa. Juanek bildu. Gonzalezek erdian utzi du, harrapatu Juanek. Ormabikoa, hau hobea. Aurretik lan egin da, Irujo behartuta. 11 eta 12. Partida berdintzeko. Bigarren aukera izango du Gonzalezek. Bat eta utxean izan du noski lehenbizikoa. Edo beste era batera esan da. Partida lehen aldiz berdintzeko. Beste aukera bat. Beharra, Dikaina. Eta Gonzalez pixka-pixkana asko zobeto jokatzen nahi eta nik uste gainera partidu sartuta lasaiago gainera eta ondo mugitzen botea ematen eta Irujo botea eta terrenoa behineztik ematen ezinen zebilek, eta pelota ona galduz da gutxitan agintzea pasatzek eta Martin Alustiza, nola aldatzen diren gauzak? Bai, hasieran Juan oso ondo hasi da, partidua erdiraino oso ondo eman du, baina Juan Sebastian partidua sartu da eta bea ari da nagusitzen. Peloteoan gehiago da eta ikusi nola sartuan partidua eta nola eman dio buelta. Vale, ba. Fernando Bidarte aspeko burua gozatzen bere bi pilotariren arteko final honetan. Luze, sartzea erabaki du Juanek. Zalantza hundiekin. Bolea. Beste bolea bat. Sebastian. Ordu aukera Juanek. Ezker Ormarantza. Ongi irten zaio Sebastiani pasatzen utzi dio eta luzegia izan da. Luzegia izan dela adierazi du. Asko arriskatu nik. Lauterdiko arrastoa zaintzen ari den epaileak. Eta txistu hauek ez dakit zalantzan jarri nahi ote duten epailearen erabakia. Ez zuen hain garbia hola usteko, baina hain gontan asmatu indi behintzat. Lehen Gonzalezek bati utzi dio pasatzen eta zalantzarik etzegoen. Ea orain honetan hor galdu egiten dugu. Galdu egin dugu pilotaren botea. Sebastian aldageletara. Beraz, etenaldia. Baina berehala igual itzuliko da eta ezpada ez dugu iragarkintzat egin beharra daukagun hirugarren eta azken etenaldi hori egitera joko. Etenaldia apuntatu bai egin diote, baina ez dakit aprobetxatzeko asmorik baduen. Zintzurra guztitzera etorri da. Oinaz Bengoetxea ere ikusleen artean ageri zen. Irujo etenaldi bat eskatu du, Gonzalezek 2. Eta orain Juan Martínez de Irujo aserre bizian. Eta nik ez dakit zer duen. Bai, hemen epaileek beha iateazi eta beha eskatu baluko bezala, deskantzue. Eta esan dit beha ez duela eskatu, González beha sartu ala barrua. Eta horregatik asarretuek. Horregatik keinu horik egite ere keinua baino gehiago. Maia jo egin du. Eta gaizki Irujo. Maia jo egin du.